Euskal presoek pairatzen dituzten eskubide urraketen artean, euskara ikasteko sufritzen dituzten trabak daude. Egun 40 ikasletik gora daude, euskal preso politikoen kolektiboaren laurdena hain zuzen ere, eta irakasleek gatibu hauek abeko ikasle ofizial gisa onartzea eskatu dute. Abe, bestalde, espetxe zuzendaritzarekin harremanetan dago, eta eskakizunak Gasteizko parlamentuaren gehiengoaren babesa jaso du. Egoera azaltzeko, Gorka Galdeano eta Leire Amarika irakasleekin elkartu gara, euren esperientza kontatu, eta euskal presoek euskaraz ikasteko duten eskubidea aldarrikatzeko. Bueno, hori argi dago ez dagoela bermatuta, ez? Guk planteatzen duguna da hori, euskara ikasta eskubidea izan behar dela, eta presoak jasaten duten beste hainbat eskubide urraketen artean, horietariko bat euskara ikastea da. Zelako egoeran aurkitzen garen, guk irakasle garen heinean azterketak prestatzeko behar ditugun tresneriak edo bitartekoak konplikatua da gartzeletara ailegatzea, bai guk haiekin harremanetan egoteko eta baita haiek ere idazlanak edo dena delakoak egiteko. Tutore bezala edo euskara ikastea eskubidea izango balitz, edo onartuta egongo balitz ikasketa hori ofiziala izango balitz, bestelako bitarteko batzuk izango genituzke, baina gaur egun egiten ditugune harreman guztiak paketen bidez edo seniden bidez dira, eta horrek dakartzan oztopo guztiekin, mintzamena lantzeko edo elkarrizketak haiekin mantentzeko gaur egun onartuta ez daudenez, kendu beharko genituzke, senideek edo lagunek jasotzen dituzten deiak eta bizitetan, horien bidez egin beharko genituzke guk. Eta gure planteamendua da hori, euskara ikastea eskubidea da, orduan presoek eduki beharko lukete euskara ikasteko eskubidea, eta euskara ikasketak burutu ahal izateko, bitarteko minimoak eduki ahal izatea, bai irakasleekin harremana izateko, edo gauza simple bat, bisitak egiten baldin baditugu, gu naiz eta tutoreak izan, debekatuta izango genuke, bisitetan boligrafoak izatea, edo orduan olako arazo simple edo errez konpon daitezken arazoak, edo hemengo ikasleekin ez dauzkagune arazoak, gartzeletan handitzen dira edo nahiko komplikatuak izaten dira. Bueno, bai, igual entzuten dagoen jendeak jakin beharko luke hau nondik datorren eta historia txikitsu bat egingo dut. Bueno, pasaden ikasturtean, 7 irakasle elkartu ziren eta lagunak zituztelako gartzelan edo hor bazegolako harreman bat, ega titulua ateratzeko aukera edo ikusi zuten. Eta horretan jardun zuten 7 irakasleek eta 9 ikasle izan ziren horretan ibili zirenak. Baldintzak izan ziren oso gorrak, lehen aipatu duen moduan Gorkak, oztopo guztiak, baina oztopo guzti horiek gaindituz, egia San Kriston lana izan zen egin zuten bai tutorek, bai gure presoek, eta guztiek gainditu zuten eta ega lortu zuten. Zer gertatu da ikasturte honetan? Denegon dakigun bezala, ega desagertu egin da, eta ega hezkuntza sailaren barruan zegoen atala zen. Desagertzean, orain daukaguna da, abek hartu du horren ardura, eta orain bat librea egin den dezake jenteak. Zer gertatzen da? Abek hartu beharko lukeela preso horien ardura, hau da, ikasle ofizialak izateko, azterketak egin ahal izateko, guk ez ditugun bitartekoak izateko, tutoritzak egiteko bizabizak, boligrafo simple bat eta paper bat sartzeko aukera, materiala inolako oztoporik gabe sartzeko, edo beraiek guri bidaltzeko materiala, hau da, baldintza minimo batzuk ikasteko. Eskubidea eduki badaukate, baina urratuta dagoera bat, nik sentitzen naiz estraperloan nabilela, materiala sartzen modu batean edo bestean eta jasotzen era berean. Orduan,
Momentu honetan, egia da, aberekin bilera batzuk egin ditugula, 4 bilera uste dut, oker espaldin banago, itxaroten ari gara erantzuna, eta legebiltzarreko alderdi politiko guztiek ados egon ziren, eta babestu zuten, legeztatzearena edo ofizial egitearena gure ikasle presoena, baina errealitatean eta egitan, denak PP izan ezik, hori izan behar da, ez da gauza handirik lortu. Denbora da gure etsairik handiena, guk lanean dihardugu gure presoekin, lan eginez, baina honek ez du aurrera egiten. Beraz, horregatik premia da zerbait erabakitzea eta gure ikasleek modu duin batean lan egin ahal izateko eta ikasi ahal izateko beren hizkuntza. Hori bizitak egin ahal izatea, telefono deiak eduki ahal izatea, ikasle arrunt batekin daukaguna harremana, kontuan izan da gartxela eta distantziak eta holakoak, baina gutxi gora bera holako ikasle normal batekin egingo genukena, baiekin egin ahal izatea. Orain, baditugu 40 piku ikasle. Bai, pasan urtean izan ziren 9, baina arrakasta ikusita, aurten... Kolektibaren eneko gehiak. Bai, etxeraten bidez egin genuen deialdia eta zabaldu genuen aukera, eta, batean, 40 piku ikasle izan zuten lehenengo talde horretako irakasle horiek, 7 irakasle horiek, eta eskatu zuten laguntza. Eta, gur sartu ginen, aurten sartu gara tutoretza lanetan.